Betidanik gustuko ditut logika, programazioa, robotak eta horregatik ikasketak aukeratzerakoan ingeniaritza automatika eta elektronikoa ikastea erabaki nuen. Unibertsitatea bukatu eta gero, UMAN egin nuen proiektua eta gaur egun bertan jarraitzen dut. Unibertsitatean ikasitako gai batzuk aplikazio zuzena duteren ere lanian, automaten programazioa adibidez. Baina ikasitako beste hainbat gai ere zeharka aplikatzen ditut. Matematika, fisika, oinarrizko ikasketa hauek egunerokotasunean lagungarri izaten dira. Azkenean, ikasketak ezagutzak ematen dizkizu etorkizunean erremintak eukitzeko edozein lan aurrera ateratzeko. 20 urte pasau dira UMAN lanean hasi nintzanetik automatikako arloan, eta gaur egun arloko arduraduna naiz. Urte hauetan, aukera aukidet almazen automatikoetako zein aeroportutako proiektuetan parte hartzeko. Proiektu hauetan diseinuan parte hartu eta gero PLC-ko programak egin eta martxan jartzen nituen. Nire lana automaten programazioari lotuta egon da beti. Orain dela hilabete batzutik hona, arloko arduraduna izan da, teknologiaz aparte pertsonen kudeaketaz arduratzen naiz, erronka berria niretzat. Lanetik gustoko dudana da ez dela batere monotonua. Teknologiak egunero aurrera egiten du eta behartuta gaude erritmoa jarraitzera. Gainera, gure proiektuak aurrera ateratzeko talde lana beharrezkoa da eta asko ikasten da pertsona ezberdinekin lan egiten. Gaur egungo gazte bati gomendatuko nion ikasketak aukeratzerakoan gustuko duenari lehentasuna ematea. Urte gutxi dira ikasten ematen ditugunak eta asko lanian aritu behar garenak. Elektronika arloa oso zabala da eta lana aurkitzeko orduan hainbat aukera zabaltzen dira. Plaka elektronikoak diseinatzea, robot bat programatzea edo aeroportu bateko maleta garraiatzeko sistema martxan jartzea.